Dakizuen bezala, ekainaren azkeneko egunetan, hogeita lautik hogeita seira bitartean, ba, Ikas Navar 2014 kongresu, nazioarteko kongresua egingo dugu. Bizkai aretoan, Bilboko hiribarrenean. Eta horretarako, jakin ezazue, aukera daukazuela presentatzeko zuen paperrak, zuen komunikazioak, artikulu zientifikoak. Guk ez dugu erabiltzen, ba, abstract sistema, aldez aurretik abstractak bidaltzea, laburpenak bidaltzea. Ez da beharrezkoa, kongresu honetan, urteroko kongresua denezkero eta urtero aldatzen dira gauzak, aplikazioak eta zera, eta arintasuna lortzearen, ba, erabaki genuen sistema hori ez erabiltzea. Hortaz, ba, paper edo komunikazio bat baldin badaukazue, bidali alik eta harinen, eta jasoko dugu gure akta liburuan argitaratu ahal izateko. Gogora ezazue, ba, oraindik maiatzean badaukazuela aukera bidaltzeko. APA gida, APA izeneko gida hori segitu behar duzue, eta horra agertuko dira zer guztiak. Hala eta guztiz, deskargatu gure webgunetik txatilloia, eta horrela errazago egingo duzue dena. Gogoratu, bakar-bakarrik onartzen ditugula Open Document izeneko formatuan jasoko ditugun artikuluak edo paperak.